Venezuelako askapenako brigada gara eta hilabete eman dugu Venezuelan. Uztailaren 31an heldu ginenean egoera latza aurkitu genuen, ur eta argi mozketak izan ziren lehen gauza. Hortik 4 egunetara Nicolás Maduroren aurkako atentatu saiakera bizi izan genuen, eta egia esan tentsio uneak bizi izan ziren hiriburuan, baina era berean aukera izan genuen horren aurka edo atentatuaren salatzeko burutu zen manifestazioan edo herri mugimendu hortan parte hartzeko, eta ikusi genuen ere herriak erantzun bat eman zuena. Azkenean herriaren aurkako eraso bezala bizi izan zelako. Horrez gain, berehala ohartu ginen gerra ekonomikoak zer suposatzen zuen eta lekuko zuzenak izan ginen hemen Caracasen. Hiperinflazioa ikaragarria zela ohartu ginen, eta azkenean horrek prezioetan zeukan eragina ere izugarrizkoa zela, ez? Soldata bat 5 milioi bolibarrekoa baldin bazen, oinarrizko edozein produktuk, izan olioa edo arrautzak, esnea, hortik gorako prezioak zituztelako, beraz soldata batekin zinezkoa zen oinarrizko produktu bat edo gehiago erostea. Brigadak aurrera egin ahala gainera, prezio horiek gora eta gora joan dira, eta gainera modu oso exageratuan, hiperinflazioaren adibide esaten ari ginen bezala. Diru fisikorik ere ez dugu ikusi, eta horrek ere arazo bat suposatzen du, ze gu ohituta gaude diruarekin funtzionatzera, eta hemen ez da hala izan, txartelarekin ordaindu behar izan dugu, eta askotan txartelak ere ez zuen funtzionatzen sistema eroria zelako. Guretzat anekdota izan da, eta batzuetan gauzak ezin erosi gelditu gara, baina ohartu behar gara venezolarrentzat hori egunerokoa dela. Ikusitako beste arazo handi bat transportearena izan da, ez baitago piezarik autoak eta autobusak edota metroa konpontzeko, eta beraz autobusak banan-banan gelditzen ari dira, eta autobus geltokietako hila da geroz eta handiagoak dira. Metroa ere leporaino beteta ibiltzen da, eta askotan eten egiten dira konponketa arazoak medio, eta herrialdea egoera itogarri batean aurkitu genuen, eta arazo horiek egunerokoa izan ziren guretzat Caracasen eman genituen 10 egunetan. Lehen Mireiak aipatu den bezala ikusi dugu imperialismoak, mundu mailako imperialismoak eta hemengo herrialdeko eskuineko oposizioak emandako gerra ekonomikoak helburu bezala duela egia itotzea, eta horretan ari dira azken hilabeteetan, baina egia da, argi izpirik ere badela, eta egialdean zehar egin ditugun bisita ezberdinetan hori ikusteko aukera ere izan dugu. Meridara joan ginen, abuztuaren 10ean, eta han kontsumo komite batek nola funtzionatzen duen ikusteko aukera izan genuen, La Casa del Costurero zentro sozio-kultural autogestionatuan elkartzen dira aste guztiz, barazkiak pixatu eta familia bakoitzak eskatu duenaren arabera poltsetan banatzeko. Nekazariekin egiten dute zuzeneko tratua, zirkuitu zuzenak sortzeko asmoarekin, eta orokorrean ejantzi dutenaren arabera merkatuko prezioak baino 50% merkeago lortzen dituzte. Ekoizleekin egin zuten bilkura batan ere egoteko aukera izan genuen, eta biziki interesgarria izan zen ikusten, hasieran biziki mesfidatia agertzen zirenak, pixkanaka konbentzitzen joan ziren ikusi zutelako azken batean, bai alde batek bai zen besteak irabazteko aukera duela bitartekari guzti horiek kenduz, eta batentzat prezio hobea dena bestearentzat merkeago ere izan daitekeelako. Gisa berreko proiektu batzu ikusi genituen Barquisimeto egian ere edo hirian hobeki ejan da. Han produkzio zentro bat sortzen ari dira azken urteetan. Ideia izanik unitate familiarrak sortzea, bakoitzak bere etxean hazkuntza batzu eman ditzan, galepejekin, txehiekin eta oiloekin osatutakoak. Funtsean, hori guztia komunak berpizteko aukera bat ere izaten ari da Venezuela egiarentzat, Hugo Chávezek abiatu zuen proiektua izan zen hori. Ideia izanik, kontseilu komunaletan osatuta, komunitate bakoitzak bere beharrei erantzuteko antolakuntza bat sortzea. Ia da azken urteetan pixkanaka beherantza joan direla guztiak, eta orokorrean elikadurari begira biltzen ari direla edo antolatzen ari direla bereziki, baina pixkanaka ari dira ere behiz indarra hartzen eta kontseilu komunalen eta komunen estatu bat sortzen pixkanaka. Gu hemen ejan digutenaz eta haiek komentzituak dira hori dela antolaketa eredu hori dela gaur egungo egoerari auge egiteko modu bakarra, eta guk ere uste dugu bideo jatik segitu beharko luketela,
gobernua ere ari da neurriak hartzen, eta hori ikusi beharko da horrek ere zer eragin izaten duen ondoko aste eta hilabeteetan Venezuela egitakentzat. Bueno, ekik aipaturiko herriaren alternatibekin batera, abuztuaren 20. inguruan, gobernuaren neurriak ezartzen dira ere. Gobernuaren neurri hauen artean garrantzitsuenetariko bat moneta aldaketari dagokiona da. Zertarako moneta aldaketa? Alde batetik moneta berriari sustengu egonkor bat emateko, petroleoaren balioan oinarrituko dena, eta bestetik orain arte erabilitako monetaren kontrabandoa eteteko eta iruzurra ere eteteko, ez? Honekin batera ere, petroleoaren balioa edo prezioan nazioartekoarekin parekatzen da, baita ere iruzurra eta kontrabandoa nolabait geratzeko ere. Hori bai, jendeari diru laguntza ezberdinak eskainik, ez? Carné de la Patriaren bitartez. Honekin batera, oinarriko soldata minimoa ezartzen da, euro batetik 20 eurotara pasatuko dena, eta baita ere oinarrizko elikagaien prezioa estandarizatuko da, ez? Jendeak nolabait ere arnasa har dezan. Noski, neurri hauek herritarrengan nolabaiteko gorabeherak sortu zituen abuztuaren 20 heltzen zen bitartean, ez? Hor guk adibide pare bat ikusi ahal izan genituen, gasolindegian ilara kilometrikoak egin behar izan genituen, baita supermerkatuan bizpahiru orduko ilarak ere, elikagaiak erosi ahal izateko. Hurrengo egunak, abuztuak 20 pasa ondoren ere, hurrengo egunak nahiko erokeria izan ziren, alde batetik elikagaien prezioa garestitu zela ikusi genulako, eta baita ere, dendetan edo azokatan, dendariek nahi zuten prezioa jartzen zituztelako. Nolabait ere, gobernuak laguntza eskatu dio herriari hau gertatzen ez dela bermatu ahal izateko, hau da prezioak estandarizatuak daudela ikusi ahal izateko, eta herriak erantzun egin du, ez? Alde batetik herria antolatuz dendetan ikusi zea benetan hori bermatzen den, haien oinarrizko eskubidea bermatzen diren ala ez, eta guzti honek suposatzen du prozesu bolibartarra bermatzen ari dela, ez? Eta honekin batera herria agente protagonista bilakatzen ari dela iraultza honen baitan. Bueno, aurtengo brigada amaitzera doa, kideek aipatu bezala hemengo egoera sozioekonomikoa ez da oso erosoa, baina ikusi ditugun herritik sortutako alternatibak eta gobernuak proposatutako neurriak itxaropen oso ematen digu prozesu bolibartarra aurrera jarraituko duela. Motxila bat daramagu hemengo esperientziarekin eta Euskal Herritik gertutik jarraituko dugu prozesu bolibartar guztia. Elkartasun guztia Venezuelarekin.